Laudiok 4 urte eman ditu gaztetxerik gabe. Elkarrekin topatzeko, konspiratzeko eta gozatzeko tokirik gabe. Errealitatea da, gutako gehiengotzako ia kondaira bihurtu dela urte horiek, eta hau ez egu doainik atera. Ez da posible, gure kaleetan ikusten ari garen fasismoaren impunitatearen aurrean gazteriak artikulatu eta antolatzeko espaziorik ez izatea. Ez da posible, eraso arrazista, matxista eta transfoboi erantzutea gutxi batzuen lana izatea. Honen aurrean ezkutuko erantzunak eman beharko bagenitu bezala. Gaztetxea hori guztia kolektibizatzeko nahi eta behar dugu. Laudion, jende askok aurretik egindako ibilbideari esker hasi zuen Zubere Gazte Asanbladak bere bidea. Ez da kasualitatea gaur hemen egotea. Espazio hau funts putre bati eskuetatik kendu diogu herriaren azena herriarentzat berreskuratuz, espekulazioaren aurkako ekintza duiza. Bereziki nabarmendu nahi dugu azken asteotan pausu berri honek ekarritako beldur guztien aurrean bizilagun eta herritarrek emandako erantzuna. Gaztetxarekin bizi izan dugun bezala, guk ezagutzen ez genituen 11 kontakizun partekatu dizkigute 4 horma hauen inguruan, laguntza eta solanerako prestutasun askorekin batera. Honek birgoratzen digu zeinen garrantzitsua den herriarentzako topagunak izatea, komunitatean bizitzeko. Hala jakin dezakegu alboan ditugun auzokideetako bat eraikin honetan jaio zela. Eta Madeasen kaleratze arriskuan dagoela edo eta etxe bizitzaren negozioaren ondorioz ezin duela betiko etxeko alokairua ordaindu. Guzti hau ere politikoa da, eta ezin da onartu elkartasuna eta laguntzak kriminalizatzea azken aldian gure inguruan egin den bezala. Eskualdean, hilabetetan arrazakeri eta fasismoaren aurka lan ikaragarria egiten egon den ondo etorri sareari aitortza guztia egin nahi diogu Gurditik. Hemendik aurrera guri dagokigu benetan guztiontzat izango dien espazio eta asanblada anitzagoak sortzea. Horretarako gure jardunak oinarri argiak ditu. Gurdi espazio transfeminista da, ez da inolako erasorik onartu ez da babestuko. Aliantza matxisten aurrean guk autodefentzaz erantzungo dugu. Deserosotasuna eragiten jarraituko dugu batzuek hori kondenatu eta erredikulizatzen jarraitzen duten bitartean ere. Lan handiko jautak ditu horretik, baina zerotik hasikoen proiektu honek ez du zentzurik herriko gazteon parte hartzerik gabe. Beraz, gure indar guztiak ezinbestekoak izango dira espazio berpiztu eta herriak arnasgune euskaldun, transfeminista eta autogestionatu bat izan dezan. Gurdi guztiontzat da. Beraz, hurbildu, galdetu eta batu bidera. Ondo etorri Gurdi gaztetxera.